Gaur goizeko gobernu bilkuran, Nafarroak euroeskualdean duen ordezkaritza osatzen duten kideak berritzea onartu dugu. 2000 masazpi urteaz gerostiz, mugaz gaindiko lurralde lankidetzadako erakunde hau osatzen dugu Akitania berriarekin eta Euskadiarekin patera. Iru eskualde biltzen dituen erakundea lankidetzadako espazio komunarena eta lurraldearen garapen ekonomiko, sozial eta kulturalari laguntzen dioten proiektua sustatzeko helburua duena. Nafarroaren txat, mugaz gaindiko Nafarroaren ardatz bezala agertzen dena kanpo ekintza planaren barruan. Gobernu osoa implikatzen duen espazioa da, bertan Nafarroaren presentzia departamentu ezberdin arteko lanaren eta foru gobernu osoaren apustu estrategian emaitza izan behar baita aukera honi esker foru erkidegoak Europan eta esan bezala, Europak nafarroan duen protagonismo adeagotu ahal izango dugu. Europan munduan berezkoa hotza duen nafarroa. Mugaz gaindiko nafarra gaur egun kanpo ekintzako plana jasotzen duen ardatz nazguzietako bat lege honetan landu beharko dugun kanpo ekintzako bigarren planean sustatu beharko dena. Gobierno de Navarra. Nafarroaco Gobernua.